Kaixo lagunak. Zer moduz peio. Gabon. Zer moduz zaudete. Prest zaudete. Jokotzeko. Jokoko. Vamos a jugar. Jokoko. Ari gara. Jokoko dugu. Jokoko dugu, ezta? Ez dut gogoratzen. Hemen dago. Bai, ezta? Gabon. Jokatu. Okay. Baina futuro. Etorkizunean, nola esaten da. Jokoku dugu. Jokatu. Pelo, nola urte berrion. Pelo edo peio. Jokatuko. Man, I knew that. Jokatuko dugu. Hori da. Nola izan da zure urte berrion, gauar zarra. Gau zarra. Polita izan da, esperatzen dut. Bai. Lasai. Zer egin duzu urte berrientzat? Lasaia izan da? Oso ondo. Aha. Goodie bag. Okay, here we go. Set up viewer limit for the coin collection. You can join all of yours minimum. Oso ondo. Mentira Juan. Zelan jokeiu. Zer moduz. Sobako, Gabon. Zera mendia izan da. Lagunak, goodie bag daukat. Guazen. Under the comment to continue. Goodies. Urte berrion. Guazen. Hemen dago nire goodie bag. Nire goodie bag erabili dut. Hauza mendia igor non. Hauza izena du. Nire laguna golbidatu naute. Mendira joatera. Baina ezin naiz. Ezin dut. Bastango mendi ederra da hauzoa. Joateko. Bai. Gabon. Presaudete joateko. Urte berrion. Zederkerskiz ameratzi. Zer moduz. Bueno. Guazen jokatzen ari gara, ezta? Jokatuko dugu pixka bat. Goodie bag open. Send a new goodie bag. Okay, guazen, beste goodie bag. Ez dakit nola, baina. Guazen. Hau da nire goodie bag. Joko bat egingo dugu. Abestia. Gaur abestia entzuteko dugu. Eta esmatu behar duzu zein abestia da. Eta denbora daukagu. Hau da nire mintza praktika. Skotzuniga naiz, estatu batuarra naiz. No. Duela urte bete etorri nintzen Euskal Herrira, Euskal ikastera. No, let me log in right this. Yeah. Eta orain Donostian bizi nintzen. Eta bai, posten naiz. Oh shoot, eta bai, egunero direktua egingo dut zuenekin
euskera hobetzera. Let me log in first, guys. Sorry. Ooh, come on. Try this game. Show password. Barkatu, huh? Always da nire contraseña. Ah. Barkatu Laguna. Goasim. Gabon Jose Miel. Barkatu Laguna. Orain, nire password ez da erabiltzen. Ah, dia daukat. Zer moduz, Jose. Bihar espero dut kafe bat hartuko aldugu. Elkarrekin. Tristea izan naiz. Ez, lasai. Txantxatzen ari naiz. Bihar agian, ez da? Goazen hemen dago. Niri pantalla. No capture. Bai, tap bihotzen zat. Eskerik asko bihotzen zat. Lagunak. Mila esker. Zaiatuko naiz, hori da. Ni ere bai. Ni presnago, beti presnago. Non dago. Goazen. Baina ez daki why this isn't working, guys. I tried a new layout. Layout berria. Zaiatzen ari naiz. Eta ez da... Aha, hemen dago. Uhui, begira. Ikuse, ikasi. Eta ondo entzun. Oa. There we go, guys. Orain, sukaltzen ari gara fuegorrekin. I don't know if that makes any sense whatsoever, but I said it anyway. Okay. I'm struggling with this, guys. I don't know why it's not working for me tonight. Yes. Baina, pixkanaka. Ez da profesionala. Barkatu. Hori da. Okay. Live. Let's get this. Eta orain, non zaude, go back. Okay, opa, Igor. Hola, tío. ¿Dónde será el mejor lugar para aprender euskera? Hemen, nire klasean. Aquí en mi clase. Cada noche hablamos en euskera y la gente me corrigen. Digo tonterías y cosas que no tienen sentido. Y esta gente maravillosa me corrigen y me ayudan. Si no, Euskaltegian o Beto. You can go to Euskaltegi. Here in the Basque Country they have schools. Voy a explicarlo en castellano, perdona. Aquí en el País Vasco tienen escuelas que se llaman Euskaltegi, Euskaltegiak, que es plural para un Euskaltegi. Y en los Euskaltegi puedes aprender a euskera. Está subsancionado, ¿cómo es el verbo? Para el gobierno vasco. Pero también en Madrid y en Barcelona, creo, Valencia me imagino, en las ciudades grandes, quizás Sevilla, no sé. También tienen Euskaltegiak. Pero ¿de dónde vienes, JV? Julián. Eta, ¿por qué quieres aprender euskera? Por curiosidad. Zergatik euskera ikasten nahi duzu. Aupa, Scott, zer moduz? Okay. Lengo egunean jaso ikastolan. Bai? Jaso ikastolan, nola izan da? Oso polita izan da. Nola esaten da? Podcast bat egin dut, pixka bat zaila izan zen, baina sobretuta naiz. Eta bai, oso polita da podcasta.
Zergatik zu Iruñakoa zara? Usten dauzuet bertze bat artikulo. Bai, bertze bat artio. Zer? Barkatu. Bertze egun batean zuzenen hitz egingo dugu duzkotekin. Bai. Noski. Jose Mieli eta nik zuzenen egin dugu nola izan da duela iabetea ia. Eta bideo bat egin nahi dut zuzenean erekin horigatik oso polita izan da. Bueno, gaur nahi badazu Jose Miel beste zuzenean direktuan aldugu gaur nahi badazu. Soy de Madrid, mi abuelo fue vasco y tengo mucha familia en el País Vasco. Hori da, JV, ongi etorri. Soy estadounidense, no soy vasco, soy estadounidense. Y vine aquí hace un año para aprender euskera. Porque justamente estaba viviendo en Cádiz hace 20 años y mi amigo me explicó que mi apellido era vasco, nafarroakoa. Mi apellido es Zúñiga. Y es un apellido euskal navarro. Y no sé, desde entonces he tenido ganas de aprender euskera. Poco a poco iba aprendiendo más y más sobre la cultura vasca y la historia. Y me interesaba mucho hasta el punto que un día decidí, en esta vida voy a aprender a hablar castellano. Kaixo berriro, jarraitu nazazue, sígueme por favor, JV. Y los demás, jarraitu nazazue mesedes nire euskera ikasten laguntzeko. Pixkanaka ikasteko dut. Eskerik asko, Igor, ni jarraitzeagatik. Eta bai, baina, si tienes preguntas, mándame un mensaje. Tengo recursos que te puedo mandar si quieres de verdad aprender. Estoy aquí para ayudarte y la comunidad también están aquí. Estamos aquí para ayudarte a aprender euskera. Por eso estamos aquí de verdad. Lo pasamos bien, jugamos, pero al final estamos aquí para hablar euskera. Zergatik, euskeraz bizi nahi dugu eta. Oso ondo. Kepa, kaixo, zer moduz? Hombre, aquí etorri da txapelduna, atzoko txapelduna Gorka Txondo. Gabon, Gorka Txondo, begira, hemen dago. Azkeneko irabazlea. Ta gaur beste joko egingo dugu. Antzarrak perratzea junai. Aritze zan du. Goose breeding. Zer da hau? Ez dut ulertu. Zer da antzarrak perratzea junai. Euskara maite dugulako. Hori da. Bueno, prest zaudete? Azten ari gara? Guazen. Lehenengo abestia. Prest zaude? Norbait esan bai. Kaixo Laiene. Prest zaudete? Zer modu? Urte berrion Laiene. Zer moduz? Eskerrik asko etortzeagatik. Oso ondo. Prest. Guazen. Nola deitzen da abesti... Barkatu. Ez. Nola deitzen da besti... Erraza da. Lehenengoat beti erraza da. Azteko. Nola deitzen da abesti hau. Badakizue? Nola deitzen da abesti hau. Goazen. Nork badazu. Nork badazu. Ha? Oso ondo nago. Eskerrik asko Laiene. Nola pasatu duzu zure urte berrion?
Nort baduzu, zer nola deitzen da abesti hau? Inor? Erromea edo ez da. Maitien untzira ez. Benitu Lertxundi da, baina nola izena du abesti hau. Goazen? Nor badazu. Kanta horre izena jarri. Oh, this is last one. Benito bai nola izena du abesti hauek. Abesti hauek? Or honek, abesti honek, ezta? Nola deitzen da abesti honek. Hori da, abesti honek. Okay. Amar, bederatzi, zortzi, zazpi. Nola deitzen da abesti hau? Eskerik asko munini laikiagatik nire zuzenean. Bost, lau, hiru, bi, bat. Barkatu lagunak. Barkatu baina. Ez duzue asmatu. Abesti honek iargia izena du. Benito Lertxundiren abestia da. Iargia izena du. Barkatu baina. Pixka bat nola esaten da. Ez dut ezagutzen bai. Nola esaten da. Disappointed. I'm a little disappointed in you guys. Elia. I'm a little disappointed. Oh, I'm spelling that wrong. Disappointed. Yeah. Pixka bat decepzionatu samar nago. Decepzionatu samar nago. Ez da ezer. Goazen, rengue. Urrengo abestia. Presaudete? Errazagoa da. Nola deitzen da abesti hau edo zein izen du abesti honek? Aha, ja. Nola deitzen da abesti hau? Nola deitzen da herri hau? Atzo bezala. Baina zein izen du abesti honek? Hobeto. Eskerik asko Josemian. Zein izen du abesti honek? Urrengo abestia. Goazen. Hori da. Hori da, Josemiel. Laiene, zu ere bai. Baina barkatu laienea. Josemiel azkarra da. Karaoke bat? Momentu baten, galduta bakarrik, ustututa usten nauzu. Goazen. Behar dudanetan, ezin naiz babestu, zure besoetan. Baina, badakit orzoa dela, ikututa nire bihotzean. Okay. Jende joan, nire klaseratik. Bukatuko dugu, barkatu. Bai, zea izena du. Jose miel. Punto bat zuretzat, Jose. Kaixo Elmapi, zer moduz? Zer moduz lagun? Jarraitu nazazue, I think everybody here is following me. Partekatu nire live, mesedez. Azten ari gara.
Partekatu nire live, mesedez. Ni oso posten naiz, primeran nago. Aton, kanta hori izena jarri. Eskerik asko Elmapi, partekatu nire live. Jose, Laiene, mesedez lagunak. Hurrengoa. Nola izena, how did you say it? Jose, that was really nice. Nola, zein izendua bestionek. Zein izendua bestionek. I like that one. Izendu bestionek. Zein izendua bestionek. Oso polita da. Eta eskerik asko bihotzerenak gatik. Benetan, ha? Sara, kaixo! Presta jokatara? ¿Estás lista a jugar? Arraño beltzaren egardia entzun behar duzu. Ok, gero. Orain jokatzen ari gara. Eskerik asko askatasuna etortzeagatik. Zer jolasten ari zara? Jolatzen dugu ari gara kanta horri izena jarri. Besti bat jarriko dut eta zuek asmatuko duzue. Zeina bestia da. Ok? Nik Roblox jolatzen ari naiz. Zer da Roblox? Oso ondo hitz egiten duzu euskeraz. Askatasuna, mia esker. Mia esker. Batzuetan pentsatzen dut nire euskera nola izena du, parado da. Baina pazientzia asko behar dut niretzat, nirekin. Baina ez da zera. Duena? Gaur ez aldituzu jarri beratzoko argazki iguelak tipo atzoko jokue? Bai. Frogs again, like yesterday's game? Zer ez dut ulertu. Naia. Atzoko argazki iguelak? Ez dakit. Nire zene ekaitz da eta tormenta esan nahi du. Oso ondo. Zergatik zu tormenta zara? Jon, zer moduz? Laguna. Zu tormenta zara askatasuna? Ekaitz oso cool, oso abizena cool da. Galder, zer moduz? Jokatzen ari gara, kanta horri izena jarri. Bueno, urrengo abestia, presaudete? Nola, how did you say it? Zein izen du abesti honek, prest? Beste erraza, azten, beste abesti arraza jarriko dut zuentzat. Bai, bueno, guazen. Nola zein izen du abesti honek? Hori da, noain. Roten amairu uren abestia da. A mi me encanta ere. Ni ere bai, Jon. Asko gustatzen zait abesti hau. Nire seme da herri baten esperantza, arene entzun behar duzu. Asko gustatzen zait arene zei, askatasuna. Musika asko entzuten ari naiz, entzuten dut.
Euskarako abestiak entzuten. Oso ondo, barkatu Jose Miel, baina pentsatzen dut Jon lehenengoa izan da. Zuen aldean nor lehenengoa izan da. Jon Barrentzena, eskerik asko ni jarraitzeagatik Elena Mandresa. Jarraitu nazazue mesedez lagunak nire euskara ikasten laguntzeko. Eta join my team. Mesedez, eta tap. Barkatu. Roten, hori da sobako, baina barandua zara. Baina oraintxe, hasten ari gara. Yeah, hit it. Come on. Hit it. Galder, eskerik asko ni jarraitzeagatik. Jarraitu nazazue, hasten ari gara. Seven chord, Beatles bezala. Oso ondo, horrengo abestia, presaudete? Zein izen du abesti honek? Let's see if I got it right. Yeah! Zein izen du abesti honek, eskerik asko, Jose Miel. Hau, nor izan da, Jon. Oso ondo, non dago. Jon, oso ondo. Jon Barrenetxea. Noain. Okay. Nola, no. Bai, nola izen du abesti honek. Erraza da. Jarraitu nazazue nire euskara laguntzeko jarraitzeko. Whatever I just said. Bai, uskiz baina hori da askatasuna. Hori da. Ongi etorri taldera sobako. Hori da. Zu oberena zara, Jon. Mila eskera. Gudarian buruzko kantak dute. They have songs about warriors. Bai. Herri baten esperantza hori da. Gero, ongi etorri sobako. Dute gai grupoan buruz. Nor lehenengo izan da, nor? Zuen aldean. Askatasuna nire aldean izan da. Askatasuna ez da? Olatu batek hilko nau. Barkatu Jose Miel. Zer da ez dut ulertu? Olatu batek hilko nau. Olatu batek hilko will kill me. Olatu batek will kill me. ¿Está? Gabón Piqué. Una ola me va a matar. Oso no, olatu batek hilko nau. Es lo que están diciendo. Ez dut ulertu. Olatu batek hilko nau. Horita da. Olatu batek. Oso ondo. Euskal Herriko Beach Boys. Oso ondo. La Chama taldea jarri mesedez. Aitor, gero orain jokotzen ari gara.
Euskal Herrian bizi zara bai galder Donostian bizi naiz. Nor izan zen lehenengoa? Askatasuna izan da, ezta? Bai, askatasuna. Oso ondo, dude. I'm not going to my cheers. Get my sound effects up in here. Come on. Askatasuna oso ondo. Yes, buddy. You deserve it. You deserve it. Merecidu, huh? Merecidu. Horrelakoa. Horrengoa, prest zaudete? Okay. Sarah, oso ondo, Sarah. Tap eta jarraitu gure euskararen erregea. Eskerik asko, Sara. Sara nire moderatzaia da. Beste moderatzaia, Iker nire bestea da. Gore euskadi askatuta hori da. Non bizi zara, bai. Tap eta hori da. Eskerik asko, tap bihotzaren zat. Hau da nire lana, guys. This is how I make my money. So if, you want to help me, want to support me, you know what to do, I guess. Moderatzaia oberena da, hori da. Goazen, horrengo abestia. Presaudete? Nola izendu abesti honek? Ez da korapioak. Opa, asko, zelan, Arian, zer moduz? Hori da. Sobako lehenengoa izan da, esne beltza da. Barkatu, Jose Miel. Azkaragoa egingo dugu. Zen moduz, Arian. Urte berrion. Posten naizu ikusteaz, nire klasean. Shazam asko hemen, bai. Baina ez da ezer, Jose Miel. Baina badakit, nota bat jarriko dut eta esmatuko behar duzue. Okay? Sobako, he gets it tough. Gogoak. Twitchen ere egiten dituzuko direktuak. Azten ari naiz Twitchen, Sobako. Zer ordutan pentsatzen ari duzu Twitchen direktuan egin behar dut? Zer ordutan? Berdina, ordu hau? Zer pentsatzen duzu, Sobako? Gabon, nongoa zara? Kuito tumlu, jarraitu nazazu mesedez nire euskera ikatzen laguntzeko. Estatu Batuarra naiz, baina Euskal Herrian bizi naiz. Bai, ordu honetan egitea daukazu, bai. Nola esaten da, batez? Batez, bai, ordu honetan egitea daukazu, bai. Okay, horrengo abestia, guazen. Nola izendu abesti honek. Batzuek egiten dute TikTok eta Twitcheko zuzeneko batera. Bai. Ni ere bai egitoko nahi dut. Egin nahi dut batek. Berri... Batera. Biak batera. Kontua bat daukat baina... should we try it? Should I do it right now? I think I need to do the supper. I think I have it though. Ikusiko gara. Ikusiko dugu. Guazen. Saiatuko dut. Live stream. Let's fail. Just live stream. No, just live stream. Live stream.
What's it called? What is it called? No me dice nada. Beggy Belt, hori da! Ez da Bego Belt, Sobako. Hori da. Ez da Ken Saspi. Apa, kuito tumult. Nongo zarazu, kuito tumult. Eta jarraitu nazazue, mesedez. Zetak da, hori da. Oso ondo. Sobako, beste punto bat daukazu. Duzu, Sobako. Beggy Belt. Streamlab izen edo. Hori da. No, how do I log in? Come on guys, Streamlab login. Emendago. Presa bete. Jarraitu nazazue Twitchen. Orain Twitch bat egingo dut batera. Okay, let's see. I just don't remember how to do it, but yeah, I'm gonna try it. Lesson. Dashboard. Crypto Ultra. No la. I always forget how to do it. Add alerts. Explore overlays. I think I have to make this bigger. Emendago. Orida. Nor badakizu nola join the community. I just want to stream. Oh, you have to do the application Streamlabs. Emendago. Horregatik ez dut. Lasai. I figured it out, guys. Barkatu, huh? Okay. Prest. Nor Twitch dauka. Nor hemen Twitch dauka. Mikel Aboa, hori da. Hori da, Jose Miel. Ah! Izarren hautza. Zer izan nahi du izarren hautza? Ez dakit. Zer izan nahi du? Nor badaki. Okay, here we go. Hori da. You guys, what am I doing? Okay, I'm gonna stop that. I'm wasting time here. I feel bad. I'm not focusing on this. So I'm gonna do that. BR. Orain ez dakit. BR egingo dut Twitch. Isarautza Stardust? Polita da. Xabi, Twitch daukazu? Denbora nahi dut. Twitch egiteko. Horregatik BR Twitch bat egingo dut. Ados? Baina orain nahi badazu Twitch, Juan, eta
jarraitu nazazu Twitchen. Nire kontuak Kaixo Scott izena du. Hemen dago. Eta begira, Kaixo Scott da. One follower, who's following me? Nor da. Ez dakit. Baina hau da nire kontua. Jarraitu nazazue mesedez. Zergatik ez. Eta bihar, Twitter eta Twitch egiteko dut batera. Zergatik ez, ha? Stardust izena du. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik urkoiz. Eider, Gabon, zer moduz? Okay, urrengo abestia, guazen. Let's not waste any time, guys. Come on. Presaldete. Nola. Zein izen du abestionek. Yes. Zein izen du abestionek. Etez aukera berrer oso ondo Joxemiel. Joxemiel is on top of this. Eskerrik asko Joxemiel. Oso ondo, hombre. Joxemiel atopian dago. Gaur. Arian, zer moduz? June, zer moduz? Non zaudete? Arian, barkatu baina nongoa zarazu, berriro, esan dita duele denbora, baina ez dut gogoratzen. Ez dut gogoratzen. Joxemiel, bi punto daukazu. Ezta? Bai. Aukera beriak. Baina non. Bai, pentsatzen dut ni ere bai. Bestia ere bai, ezta? Zein izan da? Aizea hori da. Hemen zaude. Ez dut ikusi. Oso ondo. Tap, mesedez. Tap, mesedez. Eskerrik asko arrozen gatik Xabi. Benetan, mi esker. Sara, zuere bai. Sobako, mia esker slay bat. Opari eman mesedez. El mapi, eskerrik asko arrozaren gatik. Tap bihotzak mesedez. Lan asko egiten ditut zuentzat. Eta merezi du. Horrengo abestia, guazian. Okay, no. Zein izen du abestionek. I'm gonna give you a good one. Zein izen du abestionek. Ez. Mia esker la jene. Marrokon erosi dut. Alkandaria hau. Alkandaria? Euskeraz alkandaria da. Oso ondo, Jon! Ez da Alkandora, hori da, Alkandora. Alkandora. Zer izan dut? Zer esan dut? Alkandoria? Alkandora. Ui, Zer esan dut? Alkandoria? Alkandaria? Alkandora. Tap. Mesedez. Opari eman mesedez, zergatik ez eta jarraitu nazazuen urrizkorek. Estopa! Zer moduz, Inigo, mia eskerez jarraitzeagatik.
Lagunak. Pixka bat. Go follow. Jarraitu Josemia Lagunak. Lagunak, orain. Jarraitu Josemia TikToken. Eta gero, jarraitu Eider Lekuona TikToken. Eta gero, orain jarraitu Jon Barrenetxea. Jarraitu Jon Barrenetxea. Eta gero, jarraitu Laiene. Eta gero, jarraitu Estopa. Orain. Eta gero, jarraitu zer gehiago. Nor dago hemen. Zergatik, June. Jarraitu June, jarraitu Ariane, jarraitu Leire Barona Fernandez. Zergatik, horregatik hau da nire komunitatea. Hau da nire kaixoskaten kuadria. Horregatik, jarraitu. Laiane, bai. Jarraite. Josemiel duela pare bat urtetatik jarraitzen dut gutxienez, jajaz. Oso ondo. Josemiel, atzo enaritz esan dit durante la pandemia oso laguntzen diot zue bideorekin. Oso ondo. Josemiel esan du, jaja, orea da estopak jarraitzea. Bai, oso ondo Lagunak. Nor esan du Sagarra jo. Ta ni ere, bai, zen moduz bizitza Lagun. Eskerik asko benetan Inigo Eizagirre Azpiazu ni jarraitzeagatik. Non bizi zara? Nongoa zara zu, Inigo. Eta nor esan du Sagarra jo? Jon esan da, ezta? Tope lanen. Bai, oso ondo. Nola izena du abesti hau? Ez da zenbatetan. Hori da, Jon. Oso ondo. Zuri atzetik. Malakiaz da. Malakiesakoa da. Baina barkatu Laiane. Ez da zer esan duzu. Zenbatetan zu. Esan du baina. Abestiak zure atzetik izena du. Zer esan nahi du zure atzetik. Zu. Kontuz Jonerekin, Zer esan nahi du zure atzetik. Mercedes, we're gonna do 20 of these. Oops. That's the best one. La mejor eres sí. Por atrás, Ruyo. Por atrás tuyo. Behind you. Detrás tuyo. Behind you. Zure atzetik. Robot bezala. Detrás de ti. After behind you. Mi esker estopa oparen gatik. Tap, Lagunak. Mercedes. Detrás de ti. Jon Barenchene. Pues si oye, jajaja. Detrás de ti, tuyo, como quieres decir. Osondo. Ok, bestea. Presalete, nola esena du. I'm gonna remember that.
Nola? No. How was it? Sein isen. Okay. Sein isen du abestionek. Sein isen du. Errazada. Josemiel. Nire aldean Josemiel lehenengoa izan da, baina Ariane ia ere bai. Horregatik, zuen aldean nor lehenengoa izan da. Ze maiz negua joan data hori da. Negua joan data izena du abesti honek. Baina, la hiene la primera, bai? La hiene primera izan da? Ez. Josemiel izan da. Sí, pero además mucho más que todos. Es jajajaja, argita garbi. Clear and clean. Argita garbi, I like that. Argita garbi. Como yo gané fair and square, ingleses. Fair and square. Argita garbi. Clear and clean. Nice, guys. Ikasten ari gara. Argi eta garbi. Argi eta garbi. Fair and square, ezta? Fair and square. Or like, this could be like, without a doubt. A doubt. Sin duda. ¿Ezta? Ni esker. Oso azkarra. Josemiel. Negua. Ajá. Rengua, ¿presaudete? Josemiel mejor. Hermano, shh. Uh-oh, what's going on over here? Josemiel Isanda Scott. Estopa sent a treasure box with 20 champonak. Guasen, nondago. Mi esker estopa. Eskerik asko arrozen gatik eta txakurren gatik, txakurrak bihotzen gatik, pulseren gatik, mia esker. Oso ondo. Kepa, eskerik asko ni jarraitzea gatik. Jarraitu nazazuen mesedez lagunak. Ok, urrengo abestia. Zein izen du abesti honek. Eskerik asko lere aldun ni jarraitzea gatik. Manol eta el guitarrista Seki. Errepidian, hori da, Seki Geidshau. Ez dut ulertu. Seki Geidshau. Zer esan nahi du Seki Geidshau. Zer da, Seki Geidshau. I don't even know what that is. It just looks like a typo. Seki Geidshau. Hori da Ariane. You're on the board, Ariane. Post nice. Bermiotarra. Eske zetak ez top. Ados nago, asko gustatzen zait zetak. Oso artista handia da. Urrengoa. Nola zein izen du abesti honek.
Putzu batean, ez da putzu. Hori da, hor gaude. Neomak da. Polita da. Beste hau. Eskerren dagoen altxorretik txamponak atera ditzakezue. You can get coins from the treasure chest on the left. Baina ez dut ikusi non dago. Zuzenean dago? Aplikazioan dago agian. Ez dut ikusi non dagoen. Baina goazen lagunak. You can get coins from the treasure chest on the left. Txamponak jarritu lagunak. Eskerrian dagoen altxorretik txamponak atera ditzakezue. Goazen lagunak. Eskerrik asko estopa. Oso jatorra zara. Eskerrik asko slaien gatik laiene. Eskerrik asko donuten gatik. Estopa. Jon, eskerrik asko rosen gatik, ha? Mia esker lagunak. Benetan. Hombre! Hogeita hiru arrozak? Jon, mia esker. Zu lehenengoa zara, oso ondo. No lehenengoa da. Estopa lehenengoa da nire jaraitzaia lehenengoa da orain. Estopa da. Eta Jon bigarrena eta gero Jose Miel da. Mia eskera. Agian zuk ezin dezakezu ikusi bai. Ez dut ikusi baina lasai. Besteak zuek bai. Eta oso ondo. Eskerrik asko dedo bihotzarekin engatik. Estopa. It's kind of ridiculous. Mia esker ni jarraitzea gatik leherai dixo. Nongoa zara zu eta ongi etorri nire klasera. Laiene, eskerrik asko Fluffy Penguin. Ni bezala, ni penguin naiz, pinguino naiz. Benetan. Nire animala gustukoena penguina da. Batzuetan pentsatzen dut beste bizitzan ni penguina izan nuen. Penguino bat. Está forrada. Oso ondo, venga laiene. Ok. Nola esena du. Nola esena du. Abestia. Hori da. Askatasuna edo laiene. Oso ondo. Askarrak zaudete. Baina nire aldean askatasuna lehenengoa izan da. Zure aldean nor izan da. Copiando, venga ya. Nor lehenengoa izan da, zure aldean. ¿Cómo que copiando? Askatasuna izan da, ezta? Askatasuna hori da. Askatasuna. Oso ondo askatasuna. Euskaldun berriaren. Ni bezala. Mexiko bezala.
Urrengo abestia. Oso polita. Berria da. Abesti berria da. Eskerrik asko errozentzat. 11 arrozak? Mia esker laiene. Leherei aldun mia esker sleientzat. Sleiengatik. Hori da, Jon, oso ondo. Eskerrik asko Emanuel ni jarraitzeagatik, ongi etorri nire klasera. Eman abisua. Hori da, you guys know this already. Oso polita da, ezta? Abesti hau. Nor lehenengoa izan da. Gané, jejejeje. Esta vez no. Jon izan da, ezta? Jon. Azkarra zara benetan, ha? Hombre, oso ondo. Neu izan naiz. Goazen. Ni mipo he ganado. I don't understand what you guys are saying. ¿Cómo que Jon? Es Jon. Ah, no? Nor izan da. Jon pentsatzen dut. Bai, olaia da. Baina... hemen... eman abisua izan du. Nola izan da. Nire aldean Jon izan da, baina zuen aldean nor izan da. Askatasuna? Jonek txarto izan du. Ni. Askatasuna ez ni. Ni, no robéis. Jon espetxeratu behar da. No robéis. Jon should be imprisoned. Ez naiz gaztea. Ja. Ez naiz gaztea. Scott, ezagutzen dituzu Pantxoa eta Peio? Ez. Zer da, barkatu. Abestia da? Intzinak... Mia esker argazkien gatik. Oso polita naiz. I get carried away sometimes, guys. Nor lehenengoa izan da. Nor lehenengoa izan da. Jon, oso ondo. Oso ondo! Oh wait, I already wrote that. Guazen, barkatu. Ha sido su. Jon lehenen taquito, guazen. Okay, presaudete. Oh no, we did that one already. Barkatu. Nola zein izendu abesti honek.
Hori da. Jon! Ez du noain taldea? Taldea da? Noain? Taldea dauka? Abesti ez da? Neska laguna? Ez, jaja. Ezagutzen duzu? Ez dut ezagutzen noain taldea. Ez dut ezagutzen. Ligando. Nor ligando dago. Gustora hori da. Ezagutzen duzu noain? Ez. Ez, Leon. Yo he ganado. Jajajaja. Ex casara da taldea, bai. Eskatasuna sin auja. Que no está ligando nadie, adiós. Leyene ha ganado. Bueno, no hori izan da, Leyene edo Jon. Nor lehenengoa izan da. Benetan. Jon, okay. Jon, oso azkarra zara, zergatik. Badakizu abesti honek, edo Shazam daukazu. Benetan. Tell the truth, buddy. Tell me the truth. Are you using Shazam? Me las sé todas. Es. Benetan. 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 Shazam, what's that? Yeah, right. Yonek badaki oso kaseroa da. Yes. Okay. Roten iru amairu. Ah, hori da. Noski. Roten amairu badak ezagutzen dut. Jon, trampa, tia. Confirmamos. Okay, beste gauza egingo dut. Oraintxe, oraindik, iru segundo jarriko dut eta asmatuko behar duzue, okay? Iru seconds bakarrik. Iru. Press zaudete. Okay, here we go. Okay. Zein izen du abesti honek? Beste iru segundo? Hombre! Okay, Laian ez dira iru segundu, bai? Iru segundu da. Izan da. Hombre, Laiene izan da. Edo Josemi... No, bai. Goizean oskorri hori da. Okay, I like this method. Yo que sé, jajaja, venga, Jon máquina. Buah, me encanta goizean oskorri hori da. Good job, guys. All got that one. Baina, Laiene lengua izan da. You're on the board, Laiene. Azkenian. Horri. What is the song called again? Goizean. I'm learning this stuff, you guys. Ikasten ari naiz. Ez dut ezagutzen oso ondo abesti hauek. Se acabó, robó. Eskatasuna no. Ya está, robó. Ya está, Laiene irabazlea. Ikusiko dugu. Okay, horrengo, presaudete. Iru segundo. Goazen, presaudete, goazen, benetan. Erraza da. Come on, erraza da. Gabon, muki, zer moduz. Posten naizue ikusteaz. Bai, bulego baina zeine bestia. Hori da, ez da udarra, barkatu Josemiel. Kantu bat izena du, abesti honek, bai. Ez da Travis Scott landu.
Barkatu, is that Travis Scott? Bulego kantu bad by Ariane. Banya Jonah, is that Bad Bunny? Is that Paul McCartney? That's what's up. Okay, Rengwa. Iru segundo. Resaudete. Let's get this. Guasen. Guasen. A ver. Ay. Dakit, badakit. Resaudete. Iru segundo. Iru segundo. Dola isenedu. Hombre, John. Okay. You guys. John is a real one. Barkatu, my John is a real one, guys. He's a real one. Is that Bruno Mars? Chilmofiada. Sergati Khoshemel. Es daqui su Chilmafia? Nire Laguna da. Ora no, a Gabon Gastea. Khoshemiel no. No, Mercedes. Mercedes, Khoshemiel. Animal Crossing. Animal Crossing. Animal Crossing. Venga, Orengua. Presódete. Venga. Okay. Guasen, iru segundo. No la hice nada. Berdin. Gabon. Khoshemiel Benetan. Juan Sara. Juan Beardusu. Orida, John. I think you won this game. Salse matan dudela. Bye. Nana increíble. Bueno. John. Pensasen du su chapalduna Sara. Benetan. Su Benetan chapalduna Sara. Sure falta lut. Regatic. Maite, ser modus. Nire usted su chapalduna Sara. Otro trofeo más a la botrina, hombre. XD. John Shazam Echea. Orida. John Shazam Echea. Gustatzen Zeit. No me entra más, John Shazam Echea. Gustatzen Zeit. Orida. Barkatu John baina zure izena berria da. Barkatu. Dimisioa. Shazam Echea hori da. John Shazam Echea. Izena polita da. Os lo regalo. Hori da. Tienes que
tienes que rendirte. Tan bueno que te tienes que rendir. Bueno, lagunak, bukatzen dugu beste hauekin, eta orain, eskerrik asko lehera aldun asleientzat elaiene, eskerrik asko arrozen gatik, benetan. Benetan. Begira, opari asko ematen dut gaur gauean. Laiene, amaika slei, oso ondo, mia esker. Mia esker lagunak. Zer nahi duzue orain? Te doy mi trofea, guapi. Ostegunean, begira. Gorka Txondo, joan da. Maren eta Aitor joan da. Jone joan da. Wait, is this week? Yeah. No, this is an old one. I think this was an old one. Cause Sobako. No, the Sobako was last night. Shazam Echea. Hombre, oso ondo, Benetan, ostegunean dago, gaude. Wow. Begira, Jon Shasametxea irabazlea zara. Oso ondo. Eskerrik asko partegatzegatzik nire direktoa. Mia esker. Mia esker benetan. Bueno, zer abesti entzun nahi duzue orain. Esa canción de llama Gremlin. Se llama Gremlin. Hori da, hombre. Shazam Echea. Arene 6 txikia guazen. Arene 6. Askatasunaren gati. Askatasunaren zat. Txikia. Mendizatal, sazetaren urrena, ia txiki, bizkorreta lerben, sazetan, mendizabal, izaigu bakarrik, baina biak. Gudariak. Zer da gudariak, soldados? Gudariak soldados, ez da? Arcángel eta gatibo bihotzak jora. Oraintxe, laiene. Zure, I'm taking requests. I'm taking song requests right now. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Okay, orain. Give me gifts. Guazen. Emazkidazu opariak eta zure beste joko dut. Guazen. What the heck? Hori da. Kantu eskaerak hartzen ari naiz.
Maski da zure opariak eta zure bestia joko dut. Yeah. Eskerrik asko Laiene. Zer gehiago. Skot, berandu da, oera. Oraintxe eta tututite bat bi iru. Emaiogo bostekoa. Zer da emaiogu bostekoa? Abestia da? Laiene, hori da. Brutal. Hori da, orain. Asko gustatzen zai, arren izei. Nola esaten da, soldados gudariak dira. Txokalaztinko. Aspaldiko loreak. Hori da. Imaiogu bostekoa. Orain. Imaiogu bostekoa. Goazen, orain. Mia, esker askatasuna. Hombre, oso abesti polita da. Yes, I love it. Emaiogu bostekoa. Lehienaren abestia. Okay. Brutal. Bai. Eskatasunez dute ezagutzen. Orain hemendikat. Zer da lo más corrupt. I recommend surviving the bad news. Surviving? Tatutite. Oso sentimental da. Oso polita da zure bestia. Eskerrik asko askatasuna. Lehena, bestia oso cool da. Ez da zergatik. Orain hemendikan. Ole ahí. Me encanta esta canción. Polita da, ezta? Asko energia da. Esan, Jon, esan. Jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzeko mesede. Laiene eskerrik asko arrozen gatik. Mia esker, benetan. Honesta, gogokoak esne belza. Didn't we already hear that one tonight? Te bausta. I think we listened to that tonight already. Before you came, maybe? Begira. Bye. Begira. We listened to that already. Begira. Entzuten dut. Bestea. Kaixo eneritz. Scott. Jauna zelan. Hombre, zer moduz, Bilbondo. Aspaldiko. Hemen gaude. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Emazki dazu opariak eta zure bestia joko dut. Kantu eskaerak. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Kantu eskaerak hartu ari naiz. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Emazki dazu opariak eta zure bestia joko dut. Right? Bang, bang, chiki, bang, bang. Okay, John. Zein abestia nahi duzu.
I'm gonna put my headphones on, guys, and play my music that way. Barkatu. Barkatu, barkatu, barkatu. Obeto, horregatik, berandua da. Berandua da. What the? Bang bang chiki chiki bang bang. Okay, I'm gonna pull up Spotify nire beste ordenador. Nola izena du, bang bang, chiki chiki bang bang. Bang. Ah, hemen da. Oh, gatibu, bai. Attends. A ver. Entzun didazue abestia? Entzun didazue abestia? Bai ala ez? Oso ondo, hobeto. Yeah. Niri zuren jarraitu nire zerrendean Spotify kaxuz bat izena. I love this song. I've heard it before. I like it. Dance rock. Gatibu's new dance rock. Bizkaieraz egiten dute abestiak, bai. Bilbokoak dira. Bai. Bai, bizkaiano euskalkian kantan ari dira. Oso ondo. Eskerrik asko ni jarraitzeagatik, User. Zer moduz, zein da zure izena benetan? Zer abesti nahi duzue? Zelan mugitzen zaten gauaren erregina. Martxa, bang bang txiki bang bang. Ritmoz beteta dago, bang bang nakabu bako. Bazen, Dantza, iritsi da eguna jarri bezalez. Segi dantzan, dabarrek zoroak. I'm gonna do a reaction video. Da zure posturak zuak. Dabarrek zoroak. Da zure posturak zuak. Too much fun, guys. Eskerrik asko Ana Banana ni jarraitzeagatik. Jo, eskak musika sentitzen du burrek. Ni musikarien naiz. Zer esan nahi du? Zer esan aldu? Zer esan aldu?
Diagnostiko talde bat da. Abai, kanta politak ditu. Errenegun. Ok, zer entzun nahi duzue orain. Esan, guazen, prest nago. Eta jarraitu nazazuen nire euskera ikasten laguntzeko. Let's do this, guys. I'm speaking in Basque. I'm speaking in Spanish. I'm speaking in Frenchies. And I'm speaking in English. Dena. Hemen nago zuentzat. Gora bihotzak. Errenengu zer da? Gora gure bihotzak. Errenengu zer dakarren. Hola, zein, la de Laiene, zein. Laiene zer abestia nahi duzu. Laiene. Artistari buruz. Iritsi da eguna, niri fantzia da. Ska da? Ska. Zer esan nahi du zer dakarren. Komunean jetxita. Iker, zer moduz? Hemen gaude. Besteak ez zuten ari gara. Nire joko bukatzen dugu. Eta John ha ganatu du. Baina orain beste izena dauka. Zure izena berria John Shazametxea da. Regati. Dena haki du. Joder, no has dicho esa. John Shazametxea da. Ezagutzen duzu? Hau da lehen aldiz entzuten aberti hau. Oso polita da. John, esan, kapuia. Iritsi da egun pon, iritsi da. Kasu guzat. Dena, iritsi da. Esan? Iritsi da. Mila esker Laiene. Dena da Lain. Gauza tardea ezagutzen. Gauza zer da. Pulsarazkak kulena da. Kulagoa. Laiene zu kulagoa zara ni baina. Kulagoa zara ni baina. Xubi, mila esker ni jarraitzea gati, benetan. Eskerrik asko, hori. Tantu eskaera kartzen ari naiz. Euskarako tantuak. Ez. Bai. Iritsi da egun. Piritx eta porrotx. Mila esker benetan Mila esker benetan User komendatzea gatik baina go in this direction. Iritsi da eguna pom-pom. Top. Zergatik famatua da? Fatua da?
badakizu, zerrendan zer dago. polita zaren zu, dirdirka, zeruan, Infantzia da, helikopteroa dirudizu. Mundu guztiak ezagutzen du, abai? Iritsi da eguna. Ez du, sekula, maite zaitudala, zurekin gauta egun, amesten dudala. Matxintzalotua, aixu. Grasshopper. Pozik nago laguna. Ni ere bai. Ezagutzen duzu? Beste hau? I shouldn't be having this much Aizu, fun. badakizu, zer polita zaren zu, dirdirka, zeruan, helikopteroa dirudizu. Ez du, sekula, maite zaitudala, zurekin gauta egun, amesten dudala. Txalaparta da? Hau txalaparta da? Bukatu du. Tristea nago. Hasten berriro. I shouldn't be having that much fun with that song, guys. Speed Scoot, bye. Ez dakit zergatik, baina musika asko gustatzen zait. Eta zaila da. It's a banger. Hori da, Rosa. Lorre, banger da. Oso banger handia da bestia. Goazen. Zein da horrengo kantua. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Goazen. Prest nago. Eskucha martxa baten lehen notak. Eskerrik asko ripo ni jarraitzeagatik. Non? Marcha baten? Give me some good ones though, like that one. Beste bezala. Energia behar dut. Marcha baten oso polita da, baina energia behar dut orain. Euskiak urtzen du goian. Badakizu, asko gustatzen zait Mikel Laboa. Nire ustez oberena da, baina orain energia behar dut. Sino, lo egituko behar dut, noski. Sarri. Zer da sarri. I'm sorry. Ez Sabrina Carpenter, no. Baina mia esker benetan. Urko konk. Asko agusten zait. Mikel Laboa nire... Venga. Corta. Zerbait ikusteko adobi falta jera aplausos recuento general. Si me invitáis a vuestra fiesta, Sarri, eskatu.
Politikoak antziren bititzen zuzenean paella jango zutela. Eta pitita sarri bere muturretan saltzan zutela. Kontuatu gabeak. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Alanbreak Ozategi. Kauta. Oso polita da, zorendian izango da. Bangers, guys. Bangers, Zaian guys. uzontean doinu gozoagorik. Eman bangers, mesedez. Zapallazos paturik. Iruñeko txerroa, desentxerroa, elezati gorria. Zerua du Jarraitu estatzen. mesedez nire Ez dakiz zer pasatzen den azken handi hontan. Jendea zeidela dantzatzen zarretan. Zerbait ikusteko adubi falta direla gozte kuento generalean. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Bibatu. Kaixo oian, zer moduz? Sarri, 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 bibagoaz. Sarri, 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 akalera. Sarri, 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 sarri. Cristo marcha David. Izan. Here we go, guys. Burua uste badu barnean, nire sentimenduak adieraztekonean. Betiko arazo eta ikara kantu anitzak, ez da kontutan pertsona ikusteko orduan. Eskerrik asko iruni, diferentziegatu. Irunen mesedez. Gazte, izan ezazu alore, osatia izan. Bizitza goza ezazu albokatu beldurrak. Izan ezazu alore, osatia izan. Bizitza goza ezazu albokatu Igo mikrofonean volumena, venga, markatu. Musikarikin zaila da. Baina, hitz egin nahi dut, basuko dut musika. Baina musikarekin zaila da. Baina, eskerrik asko esateagatik. Beste sistema preparatzen ari naiz. Eta bihar ikusiko dugu, beste sistema dauka eskerrik asko Michel, diferentziagatik. Ez moduz, horu patata guazi. Eskerrik asko Iker, oso cool zure abestia. Patata. Patata. Gozateria. Santur txinda torren artista bat naiz ni. Santur txinda torren artista bat naiz ni. Ondo jotzen dut, Baita nik ere. ni golpe ni jotzen dut. I'm gonna say something to you guys. I love you guys, but sometimes your music is just cuckoo. Y'all got some cuckoo music. I'm not gonna lie. But I love it. Nire kolegi, Jaimito data. Nire partido, Guazen. porru patata. Patata. Jaularitzan behin botatu zin, queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Nire kolegi, Jaimito data. Nire partido, porru patata. Jaularitzan behin botatu zin, queriendo konturatu eta trampetan harrapatu. Akordioian jotzen do, do menor eta do mayor. Odejarekin lintxungo, Ozategi kale jiran. Da Sevillan giraldilla, Ipurdiko pelotilla. Zapatari
Mariano Rajoy aireportuan zezenak eta hegazkinak zezen plazan esperantzarekin baina ez balantzarekin aina eta Mariano Rajoy akordioian hijo txendo do menor eta do mayor orejarekin entxendo Orain energia behar dut. Horregatik, abestiak energiarekin behar dut. Eskerrik asko Mariela, ni jarraitziagatik zenetan. Oso jatorra zara ni jarraitziagatik. Hau da, gau amerikanua la ostia, segi hola xiskor. Segi zu. Haupa barriro. Agiret zaino energia asko du. Oso, no? Horu patata ezagutzen dut. Donostian, joan den udan, taldea bat abesti hau jokatu dut. Baina ez izan da izategia. Laienez sigue. Hemen dago laienez ez dakit. Gaztainak ere energia asko dauka. Gaztainak. Lana ederre. Non dago? Gaztainaka? Jarri lastainak. Abesti hau? Lastana? No. Guys, I don't know. I'm gonna do Argitze Iraino. Berriro, lehenengo. Argitze Iraino. Quasi. Harria zuratzen ditut nik, kate beltzak apurtu nahirik, korapilloak hausteko, bizitzan ez ama harintzeko, zerbeza batzuk hartzera, zatoz nirekin etxera, korapilloak haustera, zure ondora nirekin gora. Presnago gaueko argia pizteko, prestorekin irrifarre egiteko. No sé, ni jarraitzaileatik. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Kantu eskaerak hartzen ari naiz. Bai, tap, bihurtzen eta eskerrik asko da grina. Jarri gaztana latzen, hori da. I think I can control this right. Watson. Oh yeah. That's the bad dog, Alperrik denbora galtzea, alperrik dela sufritzea, ikasi genuen txikitan, ta errazaztu dugu handitan, gaur joan gaitezke festara, zu ere etortzen bazara, korapioak austera, nire ondora zurekin gora, eta orain nire etxean festa bat da. Bestiak, kantu eskaerak, nola argitzeraino eskaerak hartzen ari naiz. Abixu bat daukatik. Jarri eskutitza. Bazen, dantzan. Put the letter. Ni gaur Donostien egoz. Abai? Eta zergatik ez dut izagutzen nirekin, Zergatik ez dut esan naute. Euskal Herrian bizi. Bai. Non bizi zaren, non guazara zu usea. Eta zein da zure izena zuzenean.
Scott lasten eta gero jarri zure begi oiek mesedez. Lasten? I love this song, guys. It's a really good song. It's already on my list. Si sente un dallo. L'Astana. Gossen. La Bestial. L'Astana, that's it. Gossen, let's hit this harder. Nahi nuke askatzea, kantu hau bukatzean. Ezagutu zenuen zumendia, etengabe zu jauzian, itzaltzen doa orain. Aitortzen dut, azeran jola zoi bazen, aragiaren gozea. Korren azkena bakaidazu, baina orain gontan naiz, babes ezkera torrena, fideltasunaren aingura. Aldatu naiz, zurekin pentsatzeak, odola irakiten dit, ezintasuna dakatik. Nasa sueni euskara ikasten dakitzeko gustatu bat guarra naiz eta kantu ikaera eta kantu ikaera abizen ari naiz. Kantatu da beti. Sexuaren indarra estali dizkit begiak. Azkenik neri ere iritsi zain, sentimentu garaia, sentitzeko garaia. Aitortzen dut, azera jola zoi bazen, aragiaren gozea. Oiana. Zein nola kanten eleietan. You guys, I gotta decide because everybody wants me to, but I want to play all of them. I got time if you got time. Denbora daukat. Denbora daukatzu. Baina lehenengo L'Astana eta gero zure begi oiek. Zure begi oiek. Goazen, eta gero zer. I can make a playlist. Eta gero zer. Mole muffin, goazen. Eta gero zer. Esan. Eskutitza. Eskutitza. Eta gero zer. Eskuat, gustatu alzaizu L'Astana? La Bestial? Bai, oso ondo da. Hombre, ez da nire estiloa, baina asko gustatzen zaite Bestial. Rock out. I love to rock out.
Opa! Ok, guazen. Amaiera kantoa. Bai. Guazen. Gelditu dezagun guztia, segundu erdi batez, zarata honen erdian ez da ezer entzuten, zenbat inertzia, zenbat sasiraultzaie, nik bihotzetik abesten asmatzea bakarrik nahi dut. Hortzimugak begietan, orruako gau baten, gure drama guztiak ez ziren horren beste, abiadura bizian goazun erikune, nire kantu guztiak zuren eurrira sorturik daude. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Gehiegi pentsatzen dugu zer pentsatuko duten, lehen aldi gehienak aspaldi joan ziren arren, berriz entzun nahi ditut betiko kantu haiek, izarrei begira orduek egan aldegin arte. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Zure begi hoiek nire munduan gazgora jartzen dute, ekaitzik bortitzen etorrita ere, esperantza eta babesgune. Noiz hasi ginen bihotzak dionari uko egiten, malkoen edertasuna barrurako. Oso abesti polita da, guys. What else am I putting on my list? Mendiak. Zetiago. Kantalari hori nire herriko abeslaria da, abai? Zein herria koa da. Nolakoa zarazu. Nongoa zarazu. Eta jarraitu nazazue, bezerez, jarraitu nazazue nire euskara ikasten laguntzeko. Estatu Batuarra naiz, euskara ikasten ari naiz. Duela urte bete eta erdi, Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Eta orain Donostian bizi naiz, eta euskaltegian nago, bai? Eta orain kantu eskaerak hartzen ari naiz. Aralarko dama. Zu honena zara user, zein da zure izena? Amari kaleko urdangak. Mother Street, Urdangas. Mara? Amari? Malen da nire izena. Kaixo Malen, eskerik asko etortzeagatik, Malen. Posten naizu ikusteaz. Bueno, sorry guys, but this is happening. This is happening. Saudete. Strawberry. Red morenga ribata zamangenian, Shekulan entzenek sheberra shokuan Ragamuffin estaileko Israelian Entzunez azieko de Ragamuffin Dibidi-bam, Datza gudekin Ragamuffin Sing maule, Ragamuffin Maule, Roboboy Maule, Ragamuffin Maule Hamar bagarra gardo edan igintian Untxa txarteko
solian Zikako merriak hasi ziren dantzan Estilo bere hauen zutian Dain dibi dain dibidi Entzun ezazieko ne ragamuffin Dain dibi bam dim Dantzan gurekin ne ragamuffin Sing maule ragamuffin Maule rapapai Maule ragamuffin Hada Shibe Roots izena du asko gustatzen zait Shibe Roots oso handia dira bai, asko gustatzen zait Shibe Roots pentsatzen dut nire Euskal Herriko taldea gustukoena da Shibe Roots que es el grupo que más escucho ez gustatzen zait asko reggae baina Shibe Roots asko gustatzen zait ez dakit zergatik baina asko gustatzen zait orain nire beste gustukoena Shibe Rootsen Aska oso abesti polita da. Come on guys, sing it. You know it. Gure herriantako borrokatu ziren Egin mano preso direna Askatasunaren zain Herria ziekin besarkada handi bat Gure herriantako borrokatu ziren Egin mano preso direna Askatasunaren zain Armak pausatiak bake birian Kundenak betiak taguiak betian Txiziak adosten jambatek ez estatzen Bihotzik gabe gizon batek jabakitzen Errabakitzen ianak Bestik beno suiago ez ikusten ezan Hau baia berratxenetan Bestetaz putitzen Gure herriantako borrokat izien Egin nuano preso direnak Askatasunaren zain Herria ziekin mesarkada handi bat Gure herriantako borrokat izien Egin nuano preso direnak Askatasunaren zain Eztik beharratze sekulan Oiek nula herria zapaduna izien Gure sokuan untsa ginen Zien legetraziak xinbenoren Mitzazia debekatzen Itzirai indararekin erantzuten Urda azken terrorista Ez dukasen ditzen injustizia Gure herriantako borrokatu zien Egin nuano preso direnak Askatasunaren zain Herria ziekin mesarkada handi bat Gure herriantako borrokatu zien Egin nuano preso direnak Askatasunaren zain Libratu hartino zier pentsatzian Bihotza espantzaz bete begatzian Zien zain beti beikira heben Da zien harrima beti ditzen nintzen Berrinarra begiatzen Ziekin Goazen Idoia, zer moduz, ni beti bezala zuta zorrituz badator Udara, gaztere honen gara Idoia, zer moduz, ni beti bezala zuta zorrituz badator Udara, gaztere honen gara Itxasuko horatuen Eskubitzak ari dute Zure hitzak irakurtzen Gehiago nahi zaitu bitzen
ilunak asko gustatzen zait. I think this is my new favorite. Nola esaten da, my new favorite. Nire gustukoene berria da. Zuretzat, musu bat, botia odoakizu hemendikat itxaso Zehar, bidai luze batean Itxasuko olatuen eskutitza ekarri dute Zure hitza irakurtzen gehiago naiz maite biltzen Aidatu ez da Lorena da. Ez da beste gehiago gustukoa. Merine Grisen. Ondago. That stuff is good. Ondago. Nola izen edu. Hemendik at These guys are rad. Shit, man. This kind of stuff, and this too when you're popping off. Guys! Begina! Nanostian! Sango dira. Wasen, guys. Daba. Wasen. Hemendik eskutzita. Hemendik at. Wasen. Okay. Zu ubena zara, ubeneagoa ni baino Scott fans. Zu etorkizunean zara? Etorkizunetik zara? Scott fans? Cuenta de fans de Scott segitu eta kaixo Scott. What is this, guys? Zer da? Scott fans. Jarraiki, eskerrik asko ni jarraitzeagatik. Begira. Kaleak zutan jarri. Orain jarri Zumendiak entolzaramento. Zure kontua igotzen laguntzeko prest nago. Zoazen. Eskerrik asko Scott fans. Baina zu nor zara, benetan, zein da zure izena benetan. Orain jarri Zumendiak entolzaramento. Zoazen. Eskerrik asko Iker. Orain jarri Zumendiak. Everybody's asking me for Zumendiak. Oh yeah, this is good. Yeah. Where's the Ashura? Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badaki zeru beltzea zu festan Zumendiak
sarrende nire playlist, nire Spotifyko playlist mesedez. Nondik atera behar du esan nondik gerra hontan zurekin galdu nahi dut nik. Sasietara guztien gainetik mundua gaur bukatzen dela badakit. Zeru beltzea zu festan zu mendibi Lurrale ertzen eta airean dantzari. Badator sua, bero geldi ezina da, lehen musua, orain sumendia gara. Neguriko zenean zein udale hor, lurrale ertzen data beti zaude hor, taupada bakoitzean lerketa dator. Sasietara guztien gainetik. Berriz irratian keinuak nahikoa izaten zan itxuan dena emateko etxaila zein zen argi genuen etxean ondo ezik intuzten ta honen fruitua izan ginena, gazeta irautare, abertzale ere, gareak zutan jarri, gauak aritzen ziren, etxaila argi zegoen zeitzen. Estatuari berra, hori zen gure lema, fronte guztietan ginen. Eskolatik irten da bide mozketa, leheneko pikete eta polizikargak greba orokorra. Dena zen gelditu, herri honetan norma muturik ez. Denek zuten zerbait adierazten, ta orain guztiak. That's a good one, guys. I like it. Asko gustatzen zait. Mesedez, Tiberio idi bihotz. Tiberio idi bihotz. Zer da Tiberio? Zer da idi? Aha, here we go. Okay, you guys, this better be good. Bentsa jendea balda hor, Mafia, baina. Egia da Marquez bat banitz bezala sentitzen naiz. Inoiz eta izkiri, janaria eta daria pantalla. Da beti jendea inguruan euki dut, baina uste dut hau ez dela izango betiko. Zuekin, oskitar lujuria! Gaur ez dela izango egun hona nire txapetxatzen dut. Garbitu eta polita ipini naute, gero kaiola barruan. Iker lagundu mesedez. Nor da Scott fans. Persona hemen dago. Usher malen da. Agian malen da. Agian zer gehiago. Pentsatzen dut malen da.
Zer nahiago duzu, barkatu, jaja, zer esan duzu. Begira, hau da ez da nire kontua. Jarraitzaia da, baina ez dakit nor da. Baina pentsatzen user da, baina ez dakit nor da. Badakizu nor da? Zer? Iker, kaixo. Scotland, nor da, it has to be someone from here, yeah, baina nor. Goazen, user, baina begiro, hogeita hiru jarraitzaia dauka ditu. Oso ondo. Impresionantea da. Baina idea ona da. Noski, ez naiz ni. Ez dakit, bueno. Iluntzean kentzazpi. Zin dakizut mesedezkat. Zer, ez dakit. Zin dakizut bestia da. Iluntzean kentzazpi orain ez dut nahi. Asko gustatzen zait baina orain ez. Haupa muti oso ondo kokoa bai. Zin dakizut. Zin dakizut. Dagizut. This is a tough language. Streetwise is Baina, bai. Tolosako inauteria tara joan nahi du. Datorren ian. Horregatik goazen, zergatik ez. Zerbait planeatzen behar dugu. Euskal Streamerrak eskerrik asko ni jarraitzeagatik eta parrengatik. Oso ondo, hombre. Oso parriak mia esker Euskal Streamerrak. Hombre, mia esker benetan. Oso ondo. Jarraitu Euskal Streamer. Ekain zorperen antza eskerrik asko ni jarraitzeagatik. Euskerako abest kantu eskaerak hartzen ari naiz. Eskaerak hartzen ari naiz. Kantu eskaerak. Euskarazko kantu eskaerak hartzen ari naiz. Those vowels, man. You guys get me with those vowels. Euskal Streamerrak eskerrik asko benetan. Eskerrik asko ekain zen perena antzani jarraitzeagatik.
euskarazko kantu eskaera hartzen ari naiz. Falten 8 minuto nirekin. Eta gero, lo behar du. Ale, azkenean bestia. Azkenea bestia. Zer da? Zer da azkena bestia? Esan, mesedez. Eskerik asko parengatik, Scott fans, arrozengatik. Poru patata gozategi, ekain, entzuten dut poru patata. Lehen duela erdi ordu entzuten dut poru patata gozategi. Baina zerbait energiarekin nahi dut. Asko energia nahi dut. Poru patata oso polita da. Baina bestia nahi dut. Guazen, zer da gure azkena bestean gaur gauean. Kaixo, ya estoy de nuevo. Kaixo, Jon. Jon, zer entzun behar dugu, azkena bestia. Zer nahi duzue? Tengo una noticia, he tenido una parada cardíaca. Barkatu. Eta zer, salbatu? Did you save them, bro? Did you get them? ¿Su ha tenido una parada cardíaca? ¿Benetan? ¿Su? ¿Jon? ¿Benetan? Ez dut ulertu. Kaixo Scott fan. Okay, guys. Malen zara, hori da. Aha, zu malen zara. Aha, lo sabía. Oso ondo, ole. Oda beste Scott fan kontua da. Oh my gosh, you guys. Lasai mesedes, Lasai agua. Ese es hau beste kontu bata. Ai. Are, batalla bat egingo dut. Zenbat jarraitzaia hartuko alduzue. Kaixo Scott fan edo Scott fans. Zein hobeto. Zein onena. Oian ze tokitan zaude. Ye. Itxaron perfil argazki bat jartzen noa. Argazki. Screenshot. Edo. Zero beto. 20 minutes reanimation and we saved him. Oof. Hogeita minuto. Dang, bro. You had a real one. Sorionak, hombre. Sin chapalina sada, ¿no? Yowzers. Benetan. Okay, RNSA. Guazen. Berei Seniac. These guys are good. Guazen, get it.
Jokatzen ari da Arenese orain? Jokatzen ari da oraintxe? Okay. Kaixo Scott fan. I was giving you pictures. Argazki, begira. Hemen nago, argazki hartu behar duzu. Ez dugu galduko. Eskerrik asko ni jarraitze egatik nahi irureta. Eskerrik asko. Ez dugu galduko. Ez dugu galduko. Baina, espera, asko gustatzen zaida besti hau. Nire zerrenden jarrituko dut lehenengo eta gero. Eta jarraitu nire zerrenden Spotifyen zerrenda. Kaixo Scott izena du. We will not lose. Ez dugu galduko. Guazen. Ez dugu galduko! Gure bidearen urrengo harria! Borrokatu, lortu Ez makutu, bidea jarraitu Da ez galdu, ez zaitez okertu Erortzen zara, berriz atxatu Da lortu, ametsak lor ditzagun Ez dugu galduko Gure bidearen urrengo harria Iparrolatzaren bidea jarraituz Seinale bakarra hartuz da lortu Azkenean, horren jarriko duzu. Hori da, hobeto. Skotantz, hobeto dago. Kaixo, jarri laja eta landakanda. Naia, oso ondo. Eta eskerrik asko Iker ni jarraitze egatik, benetan. Azkenean, landakanda. Hau da? Jarri laja. Bestia. Atletiko ala realakoa zara. Oraindik ez dakit, Marker. Zu? Zer zara? Atletikoa imaginatzen dut. Gora Euskadi, bai. No espero atletiko, noski. Bilbokoa zara, haupa erreala. Kaixo Scott fan donostiarra da. Naiz urte batzutan egon pixka bat atzeratua. Orain dakit nor zara. Scott fans. Orain dakit nor zara. Berriro zorionian gaude indarra
kontatu nahi inguruan dauzkaguna. Inoz aiton baia mona dantzan jartzen dakiguna. Gugera kristura danak usatu nahi dituguna. Mafia da. Cincio. Me la suda tu banda, tengo a mis primos, no compres en primos. Me calentaste pero al verte me he quedado chiquito. Somos el pan de pueblo, vosotros el pan Bimbo. Si me metes dormido da igual, al tubico y tapada espada. Llevo 3 días de liada, me queda guarcala, pero sueno lobby como brigada criminal. Tu padre me pidió tabaco, le di una despista, hablarte me da palo. Eres muy guapa pa' mí, pero yo soy tu guapo. Aunque me pilles de brody, luego estamos en un rato. Los muchos pa' ti. Es muy simpático. Me dijo papi, dame un besito, me quiere por chincho. José Azuela, el accidentero sin neón como 7 pinchos. Esa curquería que gritan de tu vida en pincho. You guys, Tolosako inautearen nola izena du? Tolosako inauteriarik Juan naiz, baina disfratuko dut. Siempre haciendo chamas, siempre haciendo chamas. Next month, this guy. You have to find me. Prize. Juan datorren ian Tolosako inauterietara noa eta disimulatu egingo naiz, aurkitu naute. Irabazleak sari bat jaso du. Gabon, Jon. Eskerrik asko etortzeagatik, lagunak, txintxo. Beti txintxo. Eskerrik asko etortzeagatik nire klasera, nire mintze praktikara. Eskerrik asko dantzeagatik nirekin. Eskerrik asko jarraitzeagatik, laguntzeagatik nire euskara ikasten laguntzeko. Dena eskerrik asko. Beti dena. Ikusiko dugu bihar arte lagunak, kaixo Scotten fans, Scots fans, denak Jon, eskerrik asko mi esker, Eider, mi esker, Iker, Jon, Sergio, Rente, Laiene, mi esker etortzigatik, Iker, Rente berriro askatasuna, mi esker etortziagatik, bihar arte musu bat, musu handia bat, besarkada bat, ondoloin eta bihar arte, benetan zuri, banoa hospitalara, animo, Gabon egingo gor, guzurekin, Jon. Agur. Musu, agur.